Eguerdion, ongi etorri denoi, baina batez ere zuei, auzotarroi. Zuek zerate, amaren ondoan bizi zeratenak, amaren gertukoenak, amaren auzokoak. Ongi etorri baita, segura irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun, fededun eta lagunok. Lore sorta polit eta bikainekin etorri zerate. Meza erdian edo ofertorioan bedeinkatuko ditugu lore sorta hauek. Egunero bedeinkatzen zaituzte jainkoak eta arantzazuko zuen amak, lore sorta guztiak baino politagoak zareten auzotarrak. Joan Bataiatzailearen jaiotza ospatu nahi dugu gaur. Jainkoak berak aukeratua izan zen, bere giza etorrera prestatzeko. Nazioen arki egiten zaitu, nire salbamena lurraren muga guztietara iritsi dadin. Jainkoaren salbamen agintzaria berri ona baldin bada guretzat, festa eta ospea berez eta barruan sortuko zaigu. Karta dezagun festa giroan zutik jarrietan. Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren maitasuna eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok gaur Joan Bataiatzailearen jaiotza festak biltzen gaitu maitasunaren mahaira. Auzoa elkartasunean bildurik, lurraren emaitzak eskuetan ditugula, esker honez eta pozik gatoz jauna gorestera. Hasteko, bidezkoa izango da Joan Bataiatzailearen egunean gure bataioa gogora ekartzea. Horixe egingo dugu, orain. Jesus jauna, egun berriaren argi betea, erruki jauna. Jesus jauna, dena berritzen duen bizipoza, Kristo erruki.
Kristo erruki. Jesus jauna, berri honetan pozbetearen iturria. Erruki jauna, Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza. haintza zeruetan jangoiko ari. Haintza zuri jauna, ta eskerrak. Eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei, hainaundita eder zaitugulako, gora zu, bedenkaguazu, gorespen zuri auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko baita guztian zuna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesucristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, zeure semearentzat herri ona prestatzeko sortu zenuen Joan Bataiatzaile santua. Emaiozu zeure herriari espirituzko pozaren doaina eta eraman itzatzu zeure fededun guztien gogoak bake eta salbamen bidetik. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ni jaio aurretik nire izena aipatu zuen jaunak eta deitu ninduen, zuzera gogoko dudan nire zerbitzaria, salbamena hotsegiteko esango digu Isaias profetak.
Te hago luz de las naciones para que mi salvación alcance hasta el confín de la tierra. Isaias profetaren liburutik, entzun uharteok, aditu errutiko herriok, jaio aurretik deitu ninduen jaunak, amaren sabelean nengoela gogoratu zen nitaz. Espata zorrotz bihurtu zidan ahoa, bere eskupean babestu ninduen, gezi zorrotz bihurtu ninduen, eta geziontzian gorde, eta esan zidan, zuzara nire zerbitzaria Israel, zure bidez agertuko dut neure ospea. Nik berriz hau nioen, alferrik nekatu naiz, alferrik eta hutsean akitu ditut neure indarrak, baina jaunaren baitan zegoen nire eskubidea, jainkoaren eskuetan nire lansaria. Orain honela mintzo da jauna, amaren sabelean eratu ninduena hanen zerbitzari izateko, Jakoben leinuak harengana bihurrarazteko, eta Israel herria biltzeko. Horrez jantzi nau jaunak, eta neure jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da aske zu nire zerbitzari izatea. Jakoben leinuak berraikitzeko, eta Israelen bizirik geldituak itzularazteko. Nazioen argitzat ezarriko zaitut. Nire salbamena lurraren azken mugaraino iriz dadin. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. eskerrak zuri, gora jauna zu, harrigarriro egin bainauzu. Denok, eskerrak zuri, gora haunazu, harrigarriro egin bainazu. Jauna zuk aztertzen nauzu eta zuk ezagutzen, zu dakizu noiz esertzen naizen, noiz jaikitzen. Urrundik ulertzen dituzu nire gogorakizunak, noiz nabilen, noiz natzan, zuk ikusten duzu, nire bide guztiak ezagunak dituzu. Eskerrak zuri, gora haunazu, harrigarriro egin bainazu. Nire barrena zuk antolatu duzu, amaren sabelean zuk eio nauzu. Gora zu hain harrigarriro egin nauzulako, zuk eginak egin hain miragarri direlako. Eskerrak zuri, gora haunazu, harrigarriro egin bainazu. Jainkoak berak aukeratzen ditu bere etorrera adieraziko duten aurrelariak. Jesus bera da, Daviden jatorritik sortutako salbatzailea.
esango digu apostoluen eginak liburuak. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan mintzatu zen Paulo. Jainkoak David eman zien errege, honetaz aitormen hau eginez. Aurkitu dut David, Jeseren semea, nire gogoko gizona, nik nahi guztia beteko duena. Itzemana zuenez, haren hazitik atera zion jainkoak Israeli salbatzailea, Jesus. Hau etorri baino lehen, Juan bataiatzariak bihotz berritzeko bataioa hots egin zion Israel osoari. Eta bere bizitza bukatzera zioanean, honela zioen Juanek. Ez naiz ni zuek uste duzuena. Badator nire ondoren beste bat. Eta ni ez naiz inor, haren oinetakoak askatzeko ere. Zenideok, Abrahamen ondorengo zaretenok, eta zuek Israelen jainkoa gurtzen duzuenok. Geuri bidali zaigu salbamen hitz hau. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Zer izango ote da aur hau? Geurez ezin ditugu jainkoaren bideak eta aukerak errez ikusi izakiok. Jainkoaren ongi nahizko jokaerak ulertzen ditugunean, sortzen da festa izabihotzean. Mingaina askatu zitzaion eta jainkoa bedeinkatzen hasi zen, esango digu gaurko evangelioak. Zutik jartzen gera Jesusen hitz hori entzuteko, aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia, goi-goikoaren profeta deitua izango zera. Jaunaren aurpegi aurretik joango baitzara, hari idea prestatzera. Jauna zuekin Eta zure espirituaren Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik Aitza zuri jauna. Etorri zitzaion ordua Isabeli eta semea izan zuen. Entzun zuten
zuten auzokoek eta aideek jaunak egin zion erruki handia eta zorionak ematen zizkioten. 8. egunean aurra erdaintzera eraman zuten eta Zakarias deitzen zioten aitari bezala. Amak ordea esan zuen, ez, Joan izango du izena. Haiek berriz, ez duzue zuen senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitarik keinuka hasi zitzaizkion, ea zer izen eman behar zitzaion aurrari. Eta hark, idatz ohol bat eskatu eta idatzi zuen. Joan du bere izena. Eta denak harriturik gelditu ziren. Bat-batean askatu zitzaion mingaina eta hitz egiten hasi zen eta jangoikoak goresten. Beldurrak hartu zituen auzokoak eta berri hau Judeako mendialde guztietan zabaldu zen. Entzuten zutenek beren barruan pentsaka honela zioten. Zer izango ote da aurra hau? Jainkoaren eskua harekin baitzegoen. Aurra hazten ari zen eta bizkortzen haren espiritua. Eta basamortuan bizi izan zen, Israel herriaren aurrean agertu zen egunera arte. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna, Aleluia, Aleluia, xede momentu batez. Auzotarra dizkideok, zorionak, San Juan eguna Arantzazun bizigerranon eguna baita. Urtean behin egiten den egun berezi honek ez du auzoa egiten, baina bai laguntzen hemen bizi geranon kontzientzia mantentzeko behintzat auzo modura. Ohitura polita da, urtean behin behintzat auzo honetako biztanleok biltzea, elkarren berri jakitea, azkenekoz hemen horrela bildu ginela urtebete pasa dela konturatzea. Behar bada ez dugu auzotar guztion erreferentzia bizirik mantenduko urtean zeharreko bizimodu martxa normalearen kurpilan, ez da? Baina San Juanak iristean beste auzokideen berri izatea gauza hona da. Hemen gaude familia askotakoak, lore sortak, bizi garenaren seinale eta diferenteak denak, antzekoak batzuk, baina ondo begiratzen hasita, lore sorta bakoitza berezia da. Batzuk txikiagoak, beste batzuk handiagoak, kolore ezberdinetakoak. Gauza politiak ontaz konturatzea, ez loraz, baizik eta hemen bizikera non anistasunaz. Gaurko jaiak auzotarren bizia agertzen du. Eta bestalde egin ere egiten du. Gaurko ez da bakarrik bizi izandako urtea ospatzeko, baizik eta datorrenari hasiera emateko ere bada. Bizi izandakoa ospatu eta datorrenari erreparatu eta aurre egin. Eta konfiantza sartu beste urte berri baten barruan. Entzun dugun evangelioan San Juanen jaiotzako gora bera kontatu zaizkigu. Nola,
Garaia bete zenean, jaio zen eta denentzako harrigarri gertatu zen eta Isabeli zorionak eman eta holako gauzak eta esaten diren gauzen artean era berezian azpimarratzen da Juan izena nola jarri nahi izan zioten gurasoek eta besteek esaten baina hori ez da zuen ohitura, zuen etxeko inork ez du Juan izena izan eta abar. Eta ondorio bezala Juanen herrikedeek galdera hau egin omen zuten, ezta? Zer izango ote da ume hau? Harrituta, harako gauzak gertatuta eta ez dakigu nola joango ote zaigu datorren urte hau. Deno dakigu normalean ez da gauza berezirik gertatuko. Baina datorrenari irekia bizitzea dagokigu. Gure aurrekoek ez zuten imaginuture egingo gaur egungo guk daramagun bizimodua. Arantzazun ere. Zenbat aldaketa familia bakoitzean, herrian, auzoan, hemen momentuan. Eta hala ere, aurrera goaz Andre gizonok bizitza berritzen. Bizi berritzen. Bizimodua egokitzen. Egoera berriei, pertsona berriei, gazteei, gizarte aldakor honi. Gaurko jaiak ere, etorkizunari begira jartzen gaitu. Horretarako ere badagokoa. Eta amaitzen joateko, ez du luzatu nahi. Gogoan ditugu gure aurrekoak. Gogoan eduki behar ditugu. Urtero egiten dugu haien aipamena gaurko egunez. Gogaratzen ez, joan den urten ere gauza bere egin genuela eta aurrekoan ere bai. Gu baino lehen bizi izan zirenek sustraiak ematen dizkigute. Ez gaituzte lotzen lehengo ohituretara. San Juanen herrikideek Isabeli eta Zakariasi esaten zioten bezala ez da. Nola, lehengo ohiturari jarraitu behar zaio. Eta esaten dute ez, honek Juan izango du izen berria. Eta denak harrituta. Gure aurrekoek ez gaituzte kateatzen lehengora. Baina bai sustraiak ematen. Eta beharrezkoa dugu, gizon emakumeok pertsona zentzuzkoak izateko, sustraiak izatea. Gure aurreko Andre gizonek ere guk bizi ditugun zalantzak, esperantzak, beldur eta ametsak izan zituzten. Modu diferentean noski, baina haiek ere guk bizi ditugun gauzak ere beraiek ere bizi izan zituzten. Baina etorkizunari irekiak bizi izan ziren. Haie eskerrak gara gu orain. Eta hemen gaude. Esker honez gogoratzen ditugu guzti haiek. Ezagunak izan edo ez. Gogoan ditugu ezagutu ditugunak, baina aurrera gore baziren beste batzuk. Guzti horiei esker bizi gara. Horrek sustraitu egiten gaitu bizitzan. Esperantzaz aurrera egin ahal dezagun. Eta guzti honengatik jainkoari eskerrak ematen dizkiogu. Hemen evangelioan aurra azitzen ari zen eta bizkortzen haren espiritua eta esaten du basamortua bizi izan zela eta abar Joanen historia. Baina guk ere bakoitza bere historia dugu eta aurrerantzean ere historia hori osatzen joango gara. Eta hemen jartzen duen bezala, espiritua harengan zegoen. Guregan ere egon dadin jainkoaren espiritua. Argi eman dezaigu, geure bizitza honetan. Bai auzokoentzako eta baita auzotik kanpo bizi diren gure aide, familia arteko eta lagunentzako ere.
Zutiturik geure sinismena aitortuko dugu. Sinisten alduzue Jainko Aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia? Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jaunaren aurrelariaren festaburu honetan, aurkez diezaizkiogun jaunari geure eskariak usterik onenaz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza Aita Santu gotzain eta kristau bakoitzaren alde, beti bihotz berrituz eta jarrera zintzoagoz bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Auzoko gure familien alde, gure sinesmena berrituz, gizalege sakon eta ederrean bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Sufritzen duten guztien alde, gure etxeetako gaixoen alde, beren sufrimenduak Kristoren zerbitzura jar ditzaten, Jainkoaren esku daudela sinetsiz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Eukaristia ospatzera bildu garen guztion alde, gure artean bakea, bihotz zabaltasuna eta senidetasuna ugaritu daitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Entzun Aita gure eskabideak eta isur zure maitasuna mundu guztiaren gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain gore sortak bedinkatuko ditut, otoiz baten bidez. Jauna, lora sorta hauek eskuetan hartuta, etorri gara gaur zuregana. Udari hasiera eman diogunean, zure bedinkazioa eskertu nahi dugu. Zuk egiten dituzu gure lurrak emankor. Zuk ematen diezu bizia izaki guztiei. Zuk edertzen duzu fruituz eta loraz gure bizitza. Zuk emandako doain ederrok zuregana ekartzean, jaso ezazu gure bedeinkazioa eta gorespena.
eta lora hauekin batera geure burua zeure zerbitzura ematen dizu. Bedeinka itzatzu lora sorta hauek, eta bedeinka gaitzatzu gu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoi guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Eta gizakia salbatzeko. Emaitzez bete dugu kauna zure aldarea, San Joanen jaioteguna egoki ospatzeko. Berak esan baitzuen munduaren salbatzailea hurbil zegoela, baita erakutsi ere hura etorri zenean. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, aurrak alda
gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu. Jainko ahal guzti du beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bidegile eta ama guztien semeen artean handiena den Joan bataiatzailearengan zure miragarriak goresten ditugu. Jaiotzan poz handia ekarri zion munduari, eta jaio aurretik ere amaren sabelean jauzi egin zuen pozez, gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Profeta guztien artean bera izan zen jainkoaren bilotxa ezagutzera eman zuen bakarra. Berak bataiatu zuen Jordan ibaian bataioaren egilea. Urari salbamen indarra eman ziona, eta odola isuriz egin zuen aitormenik handiena Kristo jaunaren alde. Horregatik, zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santo, santo, santua, dire guztien jainko jauna, zeru lurra bete dauzka zure biztika, osana zeruko jenean, beden kantuak jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenean. Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Ekitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta zuzena lakana, zu berriz etorriaren ateua Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, zure aurrean onartzen gaituzulako. Eta apaltasun osoz eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna,
mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gozainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna gure hildakoak. Baita beste hildako guztiak ere. Harritzatu danak zeure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, San Juan bataiatzailearekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren beste santuekin. Haiekin batean, gorez zaintzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerruela zarela, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinoa, egin beti zure naia, zeruan bezan alurre. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi maizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erroki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erroki Jaungoikoaren bildotza,
Biltzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu papera. San Juanek esandako hitz berberak erabiltzen ditugu orain. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren mailuntara deituak. Jauna, ni ez naiz zure etxea sartzeko. Gurekin egon jauna, gurekin. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitzekin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, gurekin. Zertaz minto zineten bihotzinun, ibili zola bihotzinun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitzekin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, Gutarteko jendeak bizi dena, open dabiltza bizi dena. Gizon zentu gabeak, zein epela zuen bihotza, zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino duzun hitzekin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, Egin dezagun otoitz. Zerutar bildotsaren mahaian indar berritu gaituzu jauna. Egizu, Juan bataiatzailea santuaren jaioteguna pozez ospatzen duen elizak, ardezara bere salbazioaren egiletzat, Juanek etortzekoa zela aldez aurretik iragarri zuen ura. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesusen etorrera adierazi zitzaigunean, egiazko festa eta ospaketa sortzen hasi zen gizadian. Bere egintzak eta jokaerak ikusi zituztenean, Jesusen atzetik joan ziren pekatariak. Eukaristiaren mahaira konbidatuak izan gera eta jainkoaren onginaizko asmoak entzun ditugu. Ez alda festa eta ospaketa egiteko nahiko arrazoi. Festa giroak iraungo aldizu bizitza osoan, hori baita jainkoaren nahia. Eutsi eta landu itxaropen hori, agur eta beste bat arte.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. beneika zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen.